Kaixo, ongi etorria, ekuazio linealen sistema baten soluzio aurkitzeko metodo desberdinak daude, 3 konkretuki. Ordezkatze metodoa, berdintze metodoa eta laburtze metodoa. Orain gu hasiko gara lehenengo honekin, ordezkatze metodoa. Kontuan hartu behar dezuna da, 3. pausotik aurrera, metodo bat hartu edo beste bat hartu, berdin izango direla. Pausoak berdinak dira. Aldatzen den ardia lehenengo 2 pausoak. Ordezkatze metodoan 2 pausoak dira, berdintze metodoan 2 hauek, eta laburtze metodoan 2 hauek. Orduan, hasteko, ordezkatze metodoarekin, esaten digutena da, koefizientea bat duen ez ezaguna isolatu. Orduan, metodo hau osona da, aurkitzen badugu baten bat, aldagairen bat, ez ezagunen bat, koefizientea bat duena, edo minus bat. Eta hemen, denen artean, hau da. Isa honek koefizientea bat du. Horren, erabiliko dugu ordezkatzen metodoa. Zer egin behar dugu? Isolatu. Orduan hartuko dugu. Eta isa bakarrik utziko dugu. Horren, berekin dagoela beste aldera emango dugu. Isa berdin, 5 ken, ze batutzen nahi da, 2i. Lehenengo pausa eman dugu. Horren, bigarrena. Beste ekuazioan ordezkatu. Orduan, isak zenbat balio du? 5 ken 2i. Orduan, hemen, hau da beste ekuazioa, isak kenduko dugu eta bere lekuan jarriko dugu hau. Horrengo dugu, 2 puntu, bider delako, orduan, isaen ordez parentesiarekiko dut. Eta hau dena kopiatuko dut. 5 ken 2i, izi dut parentesia, gero zer dator ken, gero 3i, berdin, 10. Ordezkatu ondoren, orain 3. Ekuazioa ebatzi. Zergatik? Ze orain ekuazio honetan dugu aldage bakarra. Ez ezagun bakarra, i. Hemen ja ez dago isa. Horregatik, kalkulatuko du lehenengo ez ezaguna. Guretzako izango da, hemen behintzat, i. Zer da egiten parentesia bidertzen? Orduan, ingo du biderketa. 2 bider 5, 10, 2 bider minus 2i, ken 4i. Ken 3i, berdin 10. Urrego pausoa da, isak edo iak ez dutenak alde batean eta besteak beste. Ordan, ken 4i, ken 3i zen bada, ken 7i, berdin. Eta 10, eta batutzen dira bestaldea kentzen, ken 10. 10 ken 10, 0 da, minus 7i, eta bidertzen ari dena beste aldea zatitzen. Gu badakigu 0 zatiz edo zer zenbaki ematen dula 0. Orduan, lehenengo ez ezaguna ezagutu dugu. I da, jarriko horrela, i. 3. pausoa eman dugu. Orduan, i aurkitu dugu, orain isaren bila joan behar dugu. Hemen jartzen du. Ez ezagunaren balioa ekuazioan ordezkatu. Nun ordezkatuko dugu? Etorreko gea, onera. Eta iaren lekuan 0 jarriko dugu. Horrengo dugu. Isa berdin, 5 ken 2 bider 0. Zenbat hori? 5 ken 0, isa berdin 5. Horren, haure lortu dugu. Ekuazioa batzi dugu. Horat zer da soluzioa? Soluzioa da isa berdin 5, i berdin 0. Eta emaitza hori izango litzake. Horreli egin bakar nukena da, konprobatu. Guaz egitea, 5 gehi 0, 5. Ondo. Eta hemen, 2 bider 5, 10, ken 0, 10. Eta ikusten den bezala, soluzioa egiaztatu dugu. Sistema honetan, guazen ikustea, zein isolatzen dugun. Bat duena, hau da, ezta? 4, 3, 5, hau aukeratuko dugu. Horren ingo duguna da, berekin dagoena beste alde eraman. Gelditzen zaigu, minusi berdin, bat, ken 5 isa. Baina, i horrendik ez dago isolatuta. Utzi behar dugu, i bakarrik. Horren zego dugu, denak minus batekin bidertu. Edo nahi bada, minus hau beste aldera pasa eta denei ikur aldatu. Geldituko litzake irauntara. I berdin, eta hau minus dena plus izango da, 5 isa, eta plus dena
minus. Ikusi duzun bezala, egin dudana ordena aldatu erresago izateko. Plus, eta gero hemen ken. Orduan, i isolatu dugunean, orain, egin behar duguna da, beste ekuazioan ordezkatu. Orduan, beste ekuazioa da, ez dugu hemen ordezkatu behar, beti bestean. Orduan, hartzen dut hau, eta iaren lekuan jarri behar dut hau. Zerbaitegatik i hau ekuazio berean ordezkatzen badezu, aterako zaizu identitate bat. Orduan, ez dugu horrela egingo. Beti, beste ekuazioan ordezkatu behar dugu. Orduan, hartuko dugu, lau isa gehi hiru bider, toen, iaren ordez jarri dut parentesia, hau, bost isa ken bat, berdin, toren, 16. Hasiko gara, lehenengo zer da biderketa hau, kentzea, bidertu inbar dugu, ez da? Hau biderka eta hau biderra. Orduan da, lau isa, gehi 15 isa, ken hiru, berdin 16. Isak alde batera, bi hauek, zenbat ditugu? 19 isa. Berdin 16, eta kentzen nahi dira, beste aldera batutzen. 3. Isa berdin, hau zenbat da? 19. Eta berekin dagoena, bidertzen nahi da, zatitzen pasatzen da, 19 zati 19, berdin bat. Orduan, isa aurkitu dugu zen baden, isa berdin bat. Hau da soluzioa. Orain, iaren bilakun behar dugu. Nora, beste ekuaziora. Egonea, errexen hori da. Aukeratu zakegu hau, edo hau, nahi den guztia. Baina egokiena hau izango litzake. Zergatik, ja, i isolatua dagoelako. I berdin, bost bider, eta zeguna bat. Ken bat. I berdin, bost ken bat, i berdin, lau. Hora, soluzioa zein da, guretzako, isa berdin bat, i berdin lau. Kontrolatu imako genuke, bikote hau, soluzioa edo ez. Hau da, lau, eta hau 12, lau, gehi 12, 16, ondo. Eta hau da, bost, ken lau, bat, zuzena da. Eta honekin, bukatuko genuke, ordezkatze metodoa. Beste bat arte, agur.